Bilborok! Ondo? Gogotxu? Bueno, beste urte batez berriz ere hemen gaude, Bilboko Gazteontzako antolatutako aisialdi programan, Arrapazan! Bederatzigarren urtea da Bilboko udalaren laguntzarekin batera, Euskaltzaleen topaguneak Arrapazank antolatzen duela. Esan beharra dago urtetik urtera Arrapazanken arrakasta handiagoa dela. Pentsa, 100 bat talde izan dira aurten Arrapazankera aurkeztu direnak. Erraz esaten da hau, Eta azkenean, iritsi da horrenbestek espero zuen gala. Horrenbestek espero zuen Arrapazankeko finala! Pasaden urtean final bakarra izan genuen. Baina urten bi kategoria desberdin egon dira, Arrapazank senior eta Arrapazank junior. Gaur, juniorren finala ospatzeko bildu gara. Izena ematea zabaldu zenetik, 3 astez egon dire parte hartzaileak udaltegi desberdinetan ensaiatzen dalek eta pego. Eta hau ez dute bakarrik egin. Hau, Arrapazankeko irakasleen laguntzarekin egin dute. Lanak txukundu eta prestatzen ibili dira. Eta irakasle hauek izango dira gaurkoan eraberean, saria nork merezi duen erabakiko dutenak. Beraz, Bilbo gaur arratsalde parte ikusgarria datorkigu gainera, ze 10 finalista hauek egongo dira holtza gainean, beraien onena eman da! Eta bueno, gaurkoa finala da eta ze final dakagu saririk gabe. Nik uste dut hemen danak argirakazuela gaurko saria zein dan, ez? Bai, nik bai argi dakat. Baina gaurko edizio honetan talde bakarra erabaki behar dugu zein dan. 10 finalista dira, guztiak osonak, baina bat aukeratu behar da, sari bakarra dago eta 1000 euroko opari txekea! Eta sarian nork eraman behar duen ere norbaitek erabaki beharko du, gaur epaimaikideek paper garrantzitsua daukate. Ze 10 taldetatik bakarra aukeratu, latza. Parte hartzaile gehienek nik uste dut epaimaikideak ezagutzen dituzuela, baina bada ez bada norbait gelditzen baldin bada hortikan, begiratu palko gainera, hirukotea. Hasteko, Ugaitz Alegria, aktore eta dantzaria! Bere ondoan, Hileria Baglieto, aktore eta dantzaria! Eta bukatzeko, Xabi Ju, Enkore musika taldeko abeslaria! Bueno ba, ezagutu ditugu epaimaikideak, ja finalistak prest, sariaren inguruan hitz egin dugu. Baze, hasteko prest? Bai ez? Lehenengo taldia ezagutzeko prest? Venga ba! Lehenengo ikuskizuna ez da nolanahikoa izango. Erritmoz jositako dantza batekin dator, no me sigas, seikotea! Apareza! We don't give a fuck, 'cause that's just who we are.
Neska, zelan, gustora? Bai. Bai? Duda barik, ez? Oso ondo, primeran, zelako koordinazioa, zelako indarra, zenbat urte daukazue? 10-tik 13 arte. Moten dau, 13 urte gozariela dantzatzen. Profesionalen moduan mugitzen zarete eta benetan gozatu dugu pilo bat. Bueno, iranetik zora jarri, zorionak neskak, benetan oso nahi zarete jarraitu lanian, ze, bueno, horrela jarraitzen duzue, benetan oso nahi zarete ja, beraz, nora heldu zaitezkete, nora, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, nire ez da beste interesateko, nire lankidek izan dutena oso ondo egon zaretela, primeran aritu zaretela, nizui galitu nahiko nizuke. Zuek, disfrutatu duzue? Bai. Bai? Gustura egon zarete? Bai. Hala ikusten zen, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak, neska? Hola, Jose, Mateo! Venga aurrera! Urrengo taldea ere, dantza talde bat izango da. Eta hau ere seikotia. Zuekin, DJ Mix! I've been everywhere, man, looking for someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Somewhere in the crowd.
for you, babe. Looking for you, babe. Searching for you, babe. Kaixo! Kaixo? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Gustora garatu zarete? Bai. Bueno, oso ondo, txatxi piruli edo, guatxi piruli edo, ondo ez da? Ez da mire? Oso guatxi piruli. No, oso, Ipai, pixkat energia gehiago ere eskatuko nuen, Eta nik uste hori zuek ere badakizuela, ez da? Bai. Zer pasatu da horren? Igual urduritasunak edo zaudela medio edo? Ez da. Bueno, energia gehiago egin behar duzu. Polita gonda, oso polita gonda, baina komuniko zen, igual, energia gehiago eta pixkat egitea. Ikusten janteak ere aldatu dituzuela, ez da? Bai. Zergatik? Lehen dutuekin egiten zenuten, ez da? Ez. Galtzerdi kolorinekin edo ez da ere. Kamiseta labur batekin. Eta aldatu duzue, bueno, pentsatu zenuten, galara begira aldatuko dugu eta jazta. Bueno, oso ondo, oso ondo. Zon zer da kasua komentatzeko? Nire aldetik zorionak neskak, oso non polita egin duzue. Eta bai, eskatuko nioke publikoari animo gehiago ebateko, ez? A ber, Hori egia da! Horixe, zara bila! Ez dikote beraien energia ateta, ez dela tokian. Bale, beraz animatu mesedez. Zorionak neskak, eskerrik asko. Bale, zorionak! Ikusten dezu ez importantia dan hemen egon da energia dana ematia. Oso importantia! Oain bakarlari badator, beste moduko histori batekin. Zuekin, Ibai Alonso! Bueno, Ibai, hurren urtean, ez dakit, tukara me suena edo olako zerbait prestatu beharko dugu, ez? Olako numeroak aurkezteko. Bueno, primeran oso ondo oso hotz polita dukazu eta, bueno, zoragarria izan da duzuna. Baina, esango nizuke, castingen egin zenuena, be oso polita zala. Eta pena bat dela hori gaur ez erakustea. Ze hor, bueno, abesti ezberdinak zenukasun. Ondo dago, ausarta zara eta esan duzu, erabaki duzu den aldatzea eta beste espektakulu bat sortzea, ez? Baina, bueno, guretzat pena izan da, beste egunekoa hobetuta
ez ikustea. Ez? Zuk zeuste duzu, esan. Zer pentsatu zenuen hau aldatzeko eta buelta Nik lehenengo, biak pentsatu da nintuen eta egin nuenan castinga, bezan nuen, venga, hauek biak, eta, klaro, hauek biak geratzen nintzen pixka bat, eta gero aldatu nuen abesti. Ezin nuen oso ondo egin abestia Oso ondo, ala ere, primeran egin duzu, Bai, gauza bat, gauzatxo txiki bat izango nizuke, aurrera begira ere, zuk kontutan aurkitzeko, bale? Ez galdu publikoarekin kontaktua eta ez itxi begiak kantatzen dozunean. Bale, begiak izan baituzu barruruntz egiten duzu kanta. Eta hori publikoarekin kontaktua galtzen du. Noiztean gini leikezu begiak izten, baina ez denbora guztia. Bale? Hori kontutan hartu, ez dakit, urrengo zure bizitzarako eta kantoan egiten duzu momentu guztietarako, bale? Hori proiekzioaren kontuatik ere bai, zileria, klaro. Bai, jakina baietz, bai? Ze publikoaren zaten egiten dugu espektakulua. Orduan hori kontutan hartu behar du, publikoarekin kontaktuen egon behar garela denbora guztien, bale? Bai. Zorionak alerei, bai. Castingetan egin zenuen abestiak, hori emanaldia oso zaila zen abestiko, baina gaurkoa asko ere zailagoa. Aukeratu zuen abestia oso zaila da. Eta batez ere estribilloa. Igotzea horre labe mol horretara, gorako nota horretara, heltzea oso zaila da, oso zaila. Eta lehenengo estribilloan nik esan dut, ez dakit zelan helduko dan, eta zu nik uste dut ere, apurtxo bat, zalantza auki duzula. Aldatu dut tonos. Sole zegoen eta fara bajatu dut, ezke zuen. Fara bajatu dut. Biratzen momentu bat, hemen horrean tonon laketak eta. Urrengorako, hau errepikatzen bozu, nik esango dutzuke, fan barik, min edo mi bemoren pasatzea, zure abotzerako hobeto joango zaizulako. Hala ere, bigarren estribilloan, ez dakit ausartu zara edo ez dakit zer pasadan eta du zara perfecto notara, Baina urrengorako, edo pixka bat bajatu, edo zuk badakizu heltzen zarela, orduan, bota dana eta estribilloa perfecto egin. Bigarren egin duzu moduen. Así que, bueno, zorionak. Zenbat ikasteko aukera daukagun gure epaimaikidekin egia esan hainbeste detaile dira, hainbeste gauza txiki kontutan izatekoak pasada badala. Bueno, emozio guzti hauen artean, dantzara bueltatuko gara berriz ere. Laukote bat datorkigu. Igo daitela laugarren taldea, Pena! In West Philadelphia, born and raised on the playground is where I spend most of my days. Chilling out, maxing, relaxing, all cool and all shooting some b-ball outside of the school when a couple of guys who were up to no good started making trouble in my neighborhood. I got in one little fight and my mom got scared and said, "You're moving with your auntie and uncle." Not in my back, man. Yeah, them are talk bullshit.
Yes, me legend. Pura estúpido. Dicen que brillante, tienen puro suaga. Veo mucho chati, poco laga. No me cuentes la de Tarantino que me conozco la saga. Toda esa pussy, nadie se la traga. Voy a brillar hasta quemarlo, hasta quedarme ciego. Si crece el movimiento, pero no veo relevo. No lo que tú ya ves. Te lo voy a definir en 1, 2 y 3. Te digo yo que yo me lo curro, pero tú no. Y digo, si yo no tengo palabras para Dios. Y digo, porque hablas mucho, pero poco ves. Y digo, que yo peleo por el tapatap. Y digo, soy profesional, mi lírica no es personal, ni canto para impresionar, no vengas a reflexionar, ni mencionar nada de esto digo por malintencionar, ni manda toda la mala vibración para desalojar. Y yo no sé por qué muchos que siguen intentando llegar hasta arriba, solo se dedican a dinamitar. Bueno, neskak, ze moduz? Ondo. Gustora? Bai. Bueno, Estrenatuz gauza bat? Bai. Barra egiteko gogoan neukan. Barra egiteko gogoa, dantzan egiten zenuenean, zergatik? Egon naizelako oso borde eta papera saltzeko eta azkenean... Bueno, baina ez duzu zure bizitzara eraman behar, Ez, baina preparatzen nintzen. Barrutikan prestatzen zinean. Bai. Bueno, hori behondo dago. Baina, bueno, zintzara munduarekin aserratu esenatokian azerregon behar zarelako, horrekin kontuz, Vale? Ez, hori ez. Bueno, dena den, primeran egon zarete, kriston energia duko zue publikoa ere, bueno, zitini jarri osue, iaia, eta benetan zorionak, neskak, zorionak, kristonan egin duzue. Ikusiote, arropa berdinak erosi dituzuela, eta dana. Zorionak, benetan. Eskerrik asko. Hasieratik eduki duzue oso koordinaziona, bai antxaioetan eta bai kastinean bertan ere, eta gaur ere jakinean. Oso ondo koordinatuta zaudete, hasieratik aranaino. Zuen gabez esan, igual interpretazioa, behar bada zuen irurun aldetik antzesteko modu hori izan zuen gabez eta guztot aurre diozula eta primeran egon zeratela. Zorionak. Eskerrik asko. Hala ba, zorionak, eskak. Mikrofonua? Zein edaka mikrofonua? Eskerrik asko. Zorionak. Bueno, urrengo taldearen dantza talde bat izango da. Super dantza bat dantzatuko digutenak. Zuekin, super neskak! Ladies and gentlemen, welcome to the Moulin Rouge. Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister.
fake, straight out the gate. Independent women, some statements for whores. I'm saying, why spend mine when I can spend yours? Disagree? Well, that's you, and I'm sorry. I'ma keep playing these cats out like a tar. High heel shoes, getting love from the Jews, 4 badass chicks from the Rudolph Week. Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Superondo, ezta? Superondo edo superondo? Super. Super! Oida, oso ondo, neska, oso ondo. Momentu batutan, puntx horik baltazen pixka gehiago, energia gehiago edo, nik uste kastinak aritu zinatela energia gehiago, gau pixka bat moteltxoago aritu zinate, baina oso ondo, Ziortzatorri alda? Ziortzatorri da? Hor da bin, ziortzari ere eskerrak emango dugu, ze urtero, kirikin ikastolatik, hainbat eta hainbat talde animatzen ditulako, rapan zabenkera ekartzea, ezta? Beraz zorionak berari ere. Zorionak, ziortza, txalo bero bat? Neska, kurtan izan duten, ezta? Eta normala da. Oso gazteak zerek ez matortu dituzuen? 9, 10 eta 11. 9, 10 eta 11, eta bueno, zuentzat hau berria da, inoiz esalite olako gala baten, ezta? Ez. Bueno, hori be ikastekoa da. Beraz, zorionak, ze kriston lan egin duzuen. Bale? Zorionak, neskak. Zorionak, neskak. Aurrera da! 6. taldearekin. Baina, 6. talde... Ez ditut da, medikan ikusten. Eske momentu hauetan hirukote bat etorri behar zan, daude, trikitilariak! Aurrera, trikitilariak! Iu! Bueno, ze pasa, non itxi dozue beste taldekidea? Eukida hau arazo personalak eta ezin izan dut. Amigo, baina ondo dago, ez? Dana ondo. Bale. Bueno, oso ondo, ezbardina, baina ezbardina berean oso geurea, hau, eta nire gustatu zait pilo bat. Esango notzuek igual, musika entzuteko diskoak dauz. Eta honek gotzen zaretenean, ikusten dugu zaurpegia, ikusten dugu zuen jarrera eta niri falta izan zait apurtxu bat, transmititzea ere zuen gorputaz, edo ez dakit, edo irribarre bateaz, edo zer, trikidisa daukon alaitasun hori, ez? Baina, bestalde, ez dut zait, pillo. Izer. Esan gara dago, unibertsitateak irritzea erratzen eginela. Bat gorrita bestea egin. Nako dugu behar, Bai, venga, ba. Ia, zuek jau zerbait. Ia, denok publiko guztia gotaratu du. Mikel, irritzia dikua, Publiko guztiak, ia, zuek hasi jotzen, eta bat. Miren. Berdina. Kale girakoa, beti izkamak entzen edo.
eta, esan dugu bat falta zela, niri asko gustatu zait hori da, eta bat nator Xabirekin ere, pixkat seriotasun puntu horrekin egon zaretela, eta hurrengora behira bintzat, hori apurtu ikar dela, bale? Primeran, gainotzea. Animo, Nikote, Xabi asko. Baguaz zazpigarren taldiakin. Espero de guztuen gustokoa izan dadila, igo daitezela, 4 Directioners! For those who don't know me, I can get a bit crazy. Have to get my way up 24 hours a day, 'cause I'm like every guy everywhere just gives me mad attention. Like I'm under inspection, I always get to 10, 'cause I'm built like that. I go through guys like money flying out the hands. They try to change me, but they realize they can't. Every tomorrow is a day I never planned. You're gonna be my man, understand? I can't be safe, I can't be safe, I can't be brave, I can't be safe, I can't be safe, I can't be safe, I can't be safe. Let's go to the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found the Bud Light. Bad bitch like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. The sound, yes, I'm in the zone. Is it 2, 3? Leave a good tip. I'ma blow all my money and don't give a I'm on the floor, I love to dance, so give me more, till I can't stand. Get on the floor, like it's your last chance. If you want more, then here I am. Starships were meant to fly, hands up and touch the sky. Can't stop 'cause we're so high. Let's do this one more time. Starships were meant to fly, hands up and touch the sky. Let's do this one last time. Can't stop, we're higher than another star. Bueno, ze flexibilidadia. A ver, zer Kaixo, zer moduz, neska? Osi? Bai, gain. Gustora? Bai, Oso ondo egin duzue, oso ondo benetan. Zorionak eta, akrobasiak primeran atera dira, Bai. Ensaiatu dituzue ondo, Bueno, bai. Bai, ez da? Bai, Ikusten zan. Eta ikusten da lana ere, bai, askotan, kastinetatikona ez baduzu ensaiatzen, gauzak galdu egiten dira. Orduan ikusten da lan egin duzuela eta hori eskertzekoa da benetan. Bai, eskerrik Beraz, asko. zorionak. Bai, nire lehenik ere zorionak zase, oso momentarek, entsaioetan zenukaten gabezia zen publikoarekin konektatzeko eta lurrera begiratzeko joeratzen zenukaten, eta oso ondo garitu zarete. Lotxak alde batera utzi, eta hortxe, indartxu eta gogotxu eta primeran, zorionak. Zorionak, eskakzio, no? Eta ze gozada da, Batzuta dituz egiten momentu ematen pantaila eta begiratu duzu, gozada bada, ez duzu esango aurten harrapasan jarri duen pantailazo hau, zoragarri izan. Egia da hori, zegurrutik zaudetenok ere, gertu ze aurpegiak eta gestuak eta hori da. Gozada bat, hemen txarakago bideoan, gure teknikari ere bai, txalo bero bat! Bukaerara hurbiltzen gabiltza, ja zun urduritasun hori ere nabari da giroan. Horretarako dantzarekin jarraituko dugu. Ziur nago hau zabalik gehiatuko zeatela. Zuekin, Live in Color! Aurrera! Right down the middle, like from where I be. More money that I make, more problems for the chief. Got these niggas on my heels like some Louis V's. I really get it, swear they smell it on me. Got
arsenal of weapons on me. So when the jealous come, engage. Abuse. Music make you lose control. Music make you lose control. Chubby waist, thick legs, in shape, rump shaking both ways, make you do a double take. Plan rock, a showstopper, flow popper, head knocker, beat scholar, tail dropper through my vein. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, outside, long weed, soul in, say it again, soul in, make that money, throw it in, booty bouncing down here. Everybody here, get your best suckers off, cause misdemeanor says cause misdemeanor says everybody steps, everybody caps, everybody snaps, everybody steps. Zer moduz, kuadrilla? Ondo. Super ondo, oso ondo. Kriston energiaki, kriston mugimenduaki, zailtasunak ere tarteko sartuta. Primeran, oso ondo. Nik galdera bat daukat. Adidas patrozinatzailea da, zuena? Zulan berrekin batera. Bai. Baina patrozinioa ordaintu dizu ez, ezta? Ez egin nahi beste propagandari. Ordaindu berko liekete, Hori da. Primera, zorionak, kuadrilla. Galdera bat egin diot, ez dakit Unai edo Erik da, gorriduna. Erik edo Unai? Unai. Unaik, zer gertatzen zen? Denbora guztian egon zara hitz egiten. Ez, eske, Erik galdetzen ari ziren gauza bat eta nik esaten nion, baina isildu. Eske, jarri bazen pizka bat... Eskuinerago edo. Baina, jarri bat tartean. Claro, lekua behar zenuen gero akrobazak egiteko, ezta? Bueno, aizue, baina hori ez dira gertatu dantza egiten dugun bitartean. Hori hasieratik akordatu behar dugu. Bale, ez da ezer bezlatatzen, mutilak super, hiper, mega ondo gingo zuen dana, dana, baina ez itagin. Egun ematen behar, mingaina, hor, moztengo duzuen. Edo keinu mirarte, fusilenia. Hori, hola da. Claro, ez super ondo benetan, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak. Zorionak. Gozatxo bat, Zuetako nor etorri zen eskaiola batekin Kastillan? Eta zelan besoa, ja eskaiola barik? Bueno, esan behar dugu, Kastinetan etorri zela, zelan dauko zizena. Alba etorri zela eskaiola batekin, eta 3 aste pasa dira besterik, eta ja rekuperatu zara, eta lan ondo zula, ez? Ba, txalo, pero bat. Hazen nivela, aurrera ba! Bikote bat dira. Eta eskainiko diguten ikuskizuna erabat bestelakoa da. Zuekin, Cup Song Girls! I've got my ticket for the long way around. The one with the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got side to give you sugar. But sure will be prettier with you. When I'm gone. When I'm gone. When I'm gone. When I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my head. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break you up.
sentimendua, musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. When I'm gone, when I'm gone, when I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. Oh, you're gonna miss me by my head, you're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone, when I'm gone. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. Gonna miss me by my head, you're gonna miss me everywhere. You're gonna miss me when I'm gone. Bueno, hitz egin dugu lehen emanaldi originalez. Eta hau, originaletan, originalena dela esango dugu. Pilo bat gustatu zaila esan nizuen kastinetan. Eta oso originala, oso polita, eta oso kompletoa, ez? Oso danetarik egin dozue, hori erritmoa, basoakaz, eta beste bebai. Igual, ahotzarena, zaindu behar dozue apurtxo bat gehiago, batez ere, bi ahotzak alkargaz abesten dozuenean, horrek kontu zelan korbak eta zelan entonazio hori, baina beste aldi, dara perfecto eta zorionak eta oso nahi dozuena. Eta nik nahiko nuke esan, zuen alde txaioetara etorri zinen beterik, lehenetik da biokin egon zineten, eta zineten esponja batzuk bezalakoak dena xorgatzen zen duten, eta guk proposatzen genizuen aldaketa bat egitea, erronka berriak jartzen genizkizuen, eta erronka hori aurre egin, eta aurre egiten zenuten zezuek hasiera batean beste proposamen bat zenukaten, eserita, zerbize estatikoagoa, baina apurtu zenuten guztiari eta izan zen momentuak bertan nola hartzen zenuten, eta nola lan egiteko kapazitatea zenukaten, eta uste esan disiplinari bat zenukatela, zorionak. Ja, azkeneko ikuskizuna iritsi geha. Oie, bukatzear da, Bueno, jaia hoendik ez, baina ikuskizunak, bai. Azken taldearen txanda heldu da. Txalo, bero bat, derregeton taldearentzat! Mírala cómo se siente.
Kaixo Maitia. Errekaldetik datoz, hauek? Errekalde, entzun dadila! Bueno, kuadrilla, ze ondo. Zuek izan zinaten iazko arrapazanken gaztetxoenak, parte hartzaile gazteenak, eta aldata guztiz ere, finalera, elkartzea lortu zenuten, zeuen almenagatik. Eta aurten ere, nahiz eta bi kategorietan egon, mentxe zaudete gure artean berriro, zorionak oso lan hona induzue, hasierak ikarri zenuten, eta gaur hori indikan egon zarete, bueno, esaretez, Euskal Shakira, Euskal Beyoncé, Euskal... ¿Está? Bueno, finaletik zorionak benetan, superrondo ginen dozu erantza eta jarraitu, ze benetan oso onak zarete, bai mutilak eta bai neskak. Placer bai izan da. Aurrera ba! Orain bai, iritsi gara ikuskizunen amaierara. Bueno, epaimaikidek tartetxu bat beharko dute beraien erabakia hartzeko. 10 artista talde eta irabazle bakarra. Bueno, lan latza zuena, ez? Oso latza, ze azken baten lehen komentatu dugu. Gainera gaur hemen 10 talde zaudete, baina ez dezagun astu, 100 bat talde inguru izatela arrapazanken, eta beste asko ez dira ona ez dute lortu ona iristea. Horrek ez duzan nahi, merezi ez dutenik, baizik eta kriston lanak egon dira, zaila izaten daia honako 10 aukeratzea, eta gero ja hemen 10 artean irabazle hartzea, oraindik zailagoa. Baina autokatu zaizuelana, eta ederkiko zen ioten aurre baita ere, zemuz, Xabi? Oso zaila. Eske oso zaila izan da, Eske oso zaila. Eske hau lana... Plus de riesgo egon barretze duten. Gure pasatzen dugu zen momentu txarrorregatik, ez? Hain dira, 10 hain dira honak. Bai, hori egia da. Eta bat erabakitzea be... Eske bat bakarra, oso zaila da. Oso zaila. Ilenia zer? Bai, bueno, esan nahi dut, oso polita dela, ez? Ikustia horan zelan dauden orain talde guztiak eskuak oratuta, ora bergu garen, mesedez. Bueno, nik esan nahi dut, naiz eta irabazle ez izan, danok zaretera irabazle, gaur hemen egoteagatik. Beraz, animo eta jarraitu lanian gazteak zarete, eta oraindikan bide luzea daukazue aurretik. Eta talentu asko. Hori da. Eta jarraitu lanian, benetan oso onak zarete denokena. Zorionak. Bueno, saria banatzeko, Bilboko udaleko Euskara, Gazteria eta Kirol saileko zinegotzia dugu hemen, Sabin Anuzita Ponposo. Igo gora. Kaixo, Sabin. Mikrofono zertu izan, kaixo. Bueno, Sabin, urduri? Bai, nahiko. Haze unea gaurkoa, eh? Haze nivela. Haze erresponsabilidadia txekea berezkutan, oi? Bai, responsabilidadia eta ikuskizuna ikaragarria izan da. Gustora gontzara? Oso. Nivela sekulakoa deukie eta emetik laizterrera kontu zibilizeuek ere. Bai. Hola, ibiliko gara lan lortzeko eta. Bueno, barduan, gustora ematen dugu dela guztiok. Iritsi da ba, unea. Esan dugu ja, 100 bat taldei txalo bero eman diegu ja parte hartu dutelako. Esan dugu guztiak oso ondo egin duzuela. Eta bueno, iritsi da momentua. Arrapazank eszena senior, ez barkatu, junior! Txuleta gaizkinakan. Talde irabazlea, gaurko talde irabazlea da? Itxoin biren, gorde. Ze sorpresa dago. Nik ikusi dut. Lan oso onak egon dira, aipatu dugun bezala, eta pentsatu dugu 1000 euroko bono txartela banatzea. Beraz, 2 irabazle daude. Zero esku. Lehenengua. Dena! People
Udaleko Euskara Gazteria eta Kirol Sailari, topaguneari, laguntzaile eta babesle guztiei, Bilboko ikastetxeei, epaimaikideei, begiralei eta gazteekin lanean aritu diren guztiei, Ilenia Baglieto, Ugaitz Alegria eta Xabi Juri. Eta ahaztu gabe, gure DJ-a, gure teknikariak, laguntzaileak eta nola ez, lehiaketan parte hartu zuen guzti-guztioi. Beraz, gora banak, argazkia ateratzea. Venga! Eskerrik asko eta hurrengo urtera arte, muxondi bat! Gaur bezalako nibela, ezta? Kristona, flipatu indogu. Eta zelan hartu dozu erabakia bi talde egoteko irabarle modura bat beharrean? Jo, eske hain da zaila erabakitzea, 10etik eta olako nibela daukienak, esan dugula, eske bakar bati ezin dutzago mon. Eta biri emotea be, zaila izan da, baina apurtxo bat errezago ez. Biri emotea errezago bat emotea baino. Zer da, lehenengo urtea, bi irabazle daudela? Ez, beste urtetan egon dia bi irabazle. Gaina, batzutan saiatu gara 3 irabazle egoten, baina ez digute usten. Orduan ezin da dirua hainbeste zaritan banatu, ezta? Gehiago balego errezago banatuko genuke, baina 1.000 euro kriston sari potoloa da, orduan ez da makala. Ez da makala ja, ona igotzeko aukera ukitzea, gero txekeak eta hori alde batera utzita ere. Beraz, hori ja nik uste dut saria dela eta hori ja baloratu beharko luketela. Askotan ez dalako igual euren artean ere igual zerbait materiala edo ekonomikoa edo begiratzen dute, baina ja ona igotzeko aukera ukitzea, Finlandiako galera pasatzea eta da sortedun egotea eta ja sari bada. Eta zer ikusi duzu, entzeguetatik ona aurrerapen handia ikusi duzu taldeen artean, taldeen nivela zelako izan da, entzeguetatik ona? Azkenean ikustatu beti gartzen dela, ez? Claro, gainera gu beti esaten diegu lan hori egiteko eta gehienak kasu egiten digute eta lan asko egiten dute entzeguetatik gala egunera, ez? Orduan hori gartzen da egoltza gainean, bebai. Eta ikusten duzue gaur disfrutatu da bela, ezta? Hori da zuek askotan esan duzuena, disfrutatu duzue, emon duzue eta hori transmititu duzue bai, ezta? Bai, karo, eurentzako da aukera paregabe ona igotzea eta claro, ona igoten dira eta piloa disfrutatzen dabe eta gu ere disfrutatzen dugu eurak ikusten eta super ondo pasa dugu nik uste dut gaur izan da itzela. Harin pasatu da, ezta? Zer? Harin pasatu da, hori da seinale ona, ezta? Bai, esan dugu, komenta dugu hor, amaitzear dago eta zinezkoa da, bai, hori. Ondo joan den seinale eta disfrutatu dugun seinale. Bueno, hemen gaoz, irabazleekin, ezta, bi talde daude, gero gongo gara besteekin, zelan zaoze? Oso ondo. Ez daukago hitzerik. Zer sentitzen duzu, urduritasuna baina posa, zer ingo duzu diruarekin? Ez dakigu oraindik. Espero zenuten? Bueno, eske talde oso onak zeuden. Nibela egia esan oso altua izan da, ezta? Bai. Zuen izen entzun duzuenean, zer pentsatu duzu? Zer pasatu jatzu burutik? Mila gauzak, ez nuen espero. Ni oiuka. Baina, ikusten da zuek asko entzaiatzen duzuela. Asko, eta hori publikoak ere guk igarri dugu, Bai, asko ensaiatu dugu, egon gara hilabete bat oso goizeko 8etan esnatzen, ondo prestatzeko eta dena. Zuek gazteak baina profesionalak zari, porque konstanteak zari, ez zueri gustatzen jatzuena behin eta berriz hor, The Reggaetons, bueno, zorionak, zelan zaoze, irabarletako batzuk? Ondo. Zer sentidu duzu zuen izena entzun duzuenean? Ez dakit oso, hori. Zer? Alegria bat gorputzean, gara oiukatzen eta zer, bai. Espero zenuten? Bai. Espero zenuten irabazte orduan, ezta? Bai. Bai. Zuek asko entzaiatu duzu, ezta? Honetorteko? Bai. Zenbat ordu egunean, aber? 3 hilabete hortik. Bai, baina egunero entzaiatzen izan duzue? Ez, asteartean. Orga eta The Reggaetons izen hau nondik sortu da? Akademian sortu zen edo? Gu dantzaten dugu reggaeton eta inglesez, The Reggaetons. Bueno, eta diruarekin zer ingo duzue?
Ez dakit, pentsatuko dut. Bueno, zuek pasaden urtean ere presentatu zineten, ezta? Eta, bueno, Eta gainera, bietan finalera pasatu zarete bai pasaden urtean eta aurten be bai. Eta gainera aurten irabazi. Zer uste duzue bi talde irabazle egotea, zer pentsatzen duzue ondo egon dela, nivela zelakoa izan da? nivela oso altua egon da, eta ondo bitaldeak, bueno, ez genuen espero bitalde egon irabaztea. Ni horrek esan nahi dau oso zaila izan dela erabaki hartzea, eta igual batek barik biok merez izan duzuela, ez da seria? Bueno, zorizionak eta holan jarraitu.